Este año creemos que estamos mejor. Es verdad que venimos de una lesión después de las Olimpiadas de París, pero me siento muy fuerte, la verdad. Estos juegos quiero sentirme bien porque es verdad que sí que he competido un poco después de los juegos y no me sentía, no terminaba sintiéndome como yo me sentía antes de los juegos. Entonces quiero sentirme y con esa sensación de sentirme al final yo creo que puedo ganar esos juegos. Pues bueno, llego con mucha ilusión, sobre todo, con mucha motivación de haber hecho las cosas bien hasta ahora, de haber hecho un muy buen trabajo. Se ha visto que estoy bien y eso me da muchas ganas todavía, y el objetivo principal que viene ahora, ¿no? El Maratón de Valencia, que es lo que he estado preparando desde prácticamente agosto hasta ahora. Bueno, a corto plazo la verdad es que se termina un ciclo para mí, ¿no? Es decir, nosotros planteamos los ciclos con el maratón, donde empezamos en agosto prácticamente el entrenamiento para competir en diciembre en el maratón, y una vez terminado el maratón, si todo sale bien y si nos quedamos contentos por lo menos, es un tiempo para descansar, recuperar, regenerar bien el cuerpo y otra vez volver a empezar con los objetivos que vienen ya hacia verano, ¿no? Que bueno, pueden ser unos objetivos u otros que todavía no están muy claros, entre los que también se incluyen competir con la Real Sociedad, tanto en Liga como Copa, en las competiciones de pista también. Bai. Markaz, baliteke igual lehenengoa naizela markaz, baino gero babesik diela eta beti daude errorek eta orduan ez dakigu. Baino esperantza daukat urrezko domina hori lortzea. Bai, Singapurrekoa dago eta tailandesa dago. Baita ere dago laugarren bat, bo, hirugarren bat, nere herrialdekoa, dala Clinton Bautista, nekin de baita nahiko gertu ibiltzeala. Bueno, Valentziako maratoia da mundu osoan dagoen maratoirik garrantzitsuenetarikoa. Nahiz eta ez dagoen bost edo sei garrantzitsuen artean, maila hor deitzen diren artean, gaur egun Valentzian dagoen maila, munduko mailarik altuena esango nuke dela, mundu guztiko korrikalariak etortzen dira, afrikarrak, mundu mailako onenak, eta hor, niretzat helburu nagusia denbora egitea izaten da, ez? Postua, benetan zaila da postu oso on bat lortzea, baina bai, marka egiteko maratoia da, kondizio oso onak egoten dira normalean, eta nire helburua, nire marka hori hobetzea izango da. A mitad de temporada, al final de la temporada de pista cubierta, hay un mundial que sí que me gustaría acudir y a ver si mis marcas dicen que me merezco o no acudir. Y luego mi objetivo grande son los Juegos de Asia, que ahí sí que quiero demostrar que me he merecido la plaza de los Juegos Olímpicos. Bueno, Realak, azkenean, Ohorezko Ligan parte hartzen du, ez, pistako txapelketan, eta azken urteetan, hor ibiltzen da podiumean, sartzeko burrukatzen, urte batzuetan lortzen dugu, beste batzuetan, hortxe gertu gelditzen gea, eta niretzat, nere helburua izaten da taldeari laguntzea, ahal dan neurrian, ez, niretzat, ni distantzia luzekoa naiz, maratoiak egiten ditut, baina, moldatzen naiz, 3.000 eta 5.000 metrotako distantzietan baita ere, eta egia esan, ligan 3.000ko distantzia dago, ez, pistan, eta hor, saiatzen naiz, taldeari laguntzen, eta ahalik eta puntu gehiena lortzen taldearentzat, gure helburu orokor hori, podiumean egoteko helburu hori, lortzen saiatzeko. Realak ja bi titulo, bueno, titulo ez, bi aldiz izan zan, podiumen lehen urten. Orduan aurten espero dugu, hobeto o berdin, behintzat berdin jarraitzea, ze azkenen, ekipo hau, mejoratu egin da pixkat. Orduan, berdintzea behintzat. Eta ni Realakin, daukat kopa hor, 60 metro hesiak eta 110a, gero ligakin, eta espero dut nere hobena ematea.